Entzuten da, no? Egun da entzuten da. Ondala sortzi urte izango hazin aurrezku egiteko dikute idea, no? Ematen du mikrofon hau jarri eta bertso bat bota betetela, baina keba. Gabon, danoi, gabon, eta jarranai, guk mentzat dauten, lasai bukatu dugu, eta disfrutatuta festa betaz. Disfrutatuta, hasieran komentatzen genuna, ezta? Jaiak disfrutatzeko daudelako, elkar errespetuz, elkar zainduz, eta ikusi dalako bost eguna eta jarrek askatasunian, eta azker disfrutatu dela festa betaz, beraz. Gustoran gaitezke danok eta biba zuek. Eskerrak ematen hasita, bandako ahi. Seguru bat emadaztuko zeitela, baina bandako egin hasi, beti daudelako hor prest, izadan, bandera geiztekoan ebai, urtero kontzerto zoragarri bat ematen duelako eta eskatzen zaien edo zer gautetarako beti prestat daudelako. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko Eskerrik asko festak ofiziala gabeko 12 hasten dira, baina badaude beste bi golpe aurrek, gaztetxoek eta gazteek ematen dutena, eta beraiei gabere festak imposible izango zian, batzuk egunian zehar bereziki ambiente ikitzen duelako eta beste batzuk ordu batzutatik aurrea urrengo egune arte. Behai ere eskerrak, bai gaztetxoei eta baita gaztiai ere. Eta gaztetxoen kasuan pendiente gelditu zaizkiu bi gauza, nik ustez bi gauza, mentzat pendiente gelditu zaizkiuna, gaurrenango eguneko buru ondiak etziala erten, eta gaurko ureko itxablia. Aizia, atea dut aiziek eraman du, baina abuztuan zehar edo iraia hasieran aberriten ditugun pendiente ditugun bi gauzoiek. Esker bereziak gure txeruri, aurten ere kapaz izan dialako uztaian zehar pelota txapelketa antolatzeko, eta abuztuan, aurreko igandian eta abuztuaren zeian Salvadore txapelketako finala antolatu delako, mila esker eta zorionak behai ere. Zazpila, haude gelditzeko etorri zaigu, bigarren urtia bertso jaialdia iten dela, eta nahiko despistotea gende, baina nik zendetan zeak bota zuela, Andonia gaina bota zuela, beak inoiz ikusi gabeko zerbait zala eguna betan bertso jaialdi bat itia lehen urtean hasi zan, aurten ere plaza polita lortu da, eta berren urtetan ere horrekin jarraitzia posible dan, eta gero desembarkua. Azteko, eta nik nire zare sozialetan ipini nuan eskertu guztiei, desembarkoa posible da, ez dakiz ema pertsona, no? Berreun pertsonak batzuk antzesdanian, zuzenian, eta beste pile bat bolondrez lanetan ibiltzen dialako, eskertu guztiei, eta benetan ukitu zidana izan zen, eta horrela idatzi nuan aurten ere, gure Euskal Herriko lurralde honetako lehendakari bat gurekin izan zalako, Alain Iriart, elkargoko lehendakaria eta elkargoko lehenengo salida ofizialak eta ira intzualako, benetan unkigarria, lehendakaria gurekin izatea, eta unkigarria, 104 urte eta gero saioak intzun teatralizazio hori edo benetan unkigarria, eta guztiei eskerrak eta zorionak. Eta gero, desembarkuan, beti kontatzen da, no? Bizi ez dugu bizitzen, baina beti kontatzen da, uandala 5 urteko bidaiura, Elkano gintzuan bidaiura, oso gogorra izan zala, desembarkuan aguenengo zatila ere oso gogorra izan zala, probatu beharra zeon, eta guk ere izan probatu genuen gogortasun hori eta horrekin gelditu behar. Nik uste dut, dano gelditu behar horrekin. Eskerrik asko,
eskerrik asko. Aurten inoiz baino deio karrekotxetan, 7 karrekotxe jetxi zaizkigulako. Parte hartu etzuen nahi, animatu gure urkian ere parte hartzeko urte bete dago karrekotxea montatu eta jeisteko. Así que guzti ere eskerrik asko eta antolaketa guzti horretan ibili zinatezten danoi. Eta gaurko gunea etorrita, bueno, eta batela, aurtengo berriz izan da batel txapelketa politori, Arraun elkarteari ere aurten gaina bandera behak itozion. Polita da, pena aurreko egunetan ematen zuen txalupa bat edo beste ondotu zabat ez gerula aukerik eki ziago gauzetako batian urez bete eta onduen ikustia, baina bueno, dana bukatu zuen eta aminte polita ontzan, así que eskerrik asko guztiei ere bai. Eta bukatzen duteko eskerrik asko udala engilei, festabet posible dia ere, beraiek goizeko goizeko bosterditako ja lanian zeuden. Hori, goizean goizazten dialako beteko karia garbitzen, gauza bat eta beste montatzen, eta beraiei ere eskerrik asko. Eskerrik asko, erun hortik ibiliko da, beti da gure atzetik edo gure horretik, baina festabek posible egiten, danai eskerrak eta turismo gure ere, eta urten bereziki ezen bartuen antolaketari ibili dalako ere, mila esker. Bueno, beste idez, azkeneko horretan disfrutatu, eta bai, bueno, marmitako gaurko zeundatiko lau, 32 tongore egon omen da gaurko marmitakoan. Bueno, dano disfrutatu dugu gaurko egunez, eta bihotzetik mila esker, pasar bat izan da, eta benetan izan da ore bat. Gora Getaria, gora Euskal Herria eskatuta, eta gora herria.